Jartzen du ikusi duzue, hemen txirrindulariak ugari daude, euskaldunak asko, eta hauek lanean ibili dira, baina nik uste dut euskaldunak beste gauza batzuetara ere etortzen direla ona, ez da? Bai, baita ere eguzki pixkat hartzea eta, bueno... Bapo jatea. Baita ere, naizta behan denda kanpina eduki, baina, bueno, eguzkia ona dago eta... Edan neurrian... Bai. Dantzatu pixka bat. Bai, gabean dantza egingo dugu gehiago eta edande bai, pixka bat gehiago egingo dugu. Trikitixara izango da, baina hori, esan dugun bezala, txirrindularitza hartu dugu igoera turmaleteko, baina orain jaitsiera, bihar igoera izango den ikusiko dugutan euskaldunak, ordu biadia, bazkaria prepatzen, musean, etapa ikusten, euski hartzen, ia ze topatzen dugun, bera guaz orduan, bale? Jarki. Venga, gero arte. Bai, gero arte. Behi zoro hauek, konpainia egaldizue, ala... Bueno, tokia kendu diogu, eta uste etorri nahi zutela bazkaltzea, eta hor da txaiten. Silvia arrabatu dugu, berdilo. Silvia, txalde hon? Kaixo. Zudundik etorri zea? Irundik. Irundik eta zut etorri zea, euski hartzea, oz etorri zea? Kuadrilla honekin, telebistan ikusten nahi diaturra ikusten, eta ni hemen. Gaur ez gabiltza horren ondo, baina... Animatzea, ondo pasatzea, euski hartzea... Denetatik pixkat. Danetik inberda pixkat. Bai. Bihar animatzea, noski? Bihar animatzea. Zein animatu behar dezuela, konkretuki? Euskal Telegoi. Danak? Bai, danak. Beste kainak euskaldunak, bai, ezta? Bai, bueno, hori ongo geha animatzen. Eta hortako zein barezu, moreno jarri? Aprobetxatu bain behintzat eguzki pixkat. Paken otzi barko dugu. Hau dago infrastruktura montau zuen hemen, Koi basa, kainerua, telebizioa, toldua... Eskerra bakarri txirrindan etorri naiz eta bidazekin aurkitu naizen. Donostitik txirrindan etorri eta bidazekin aurkitu naiz, ez nekin ezer. Donostitik bizikleta? Claro, eta bidaze alkartu naizen. Suturren nahikoa baukak lehendik, baina gehiago hasiko zak, Horregatik, izatik dan fin ibiltzatik. Bueno, nundik etorri zabaita Donostitik? Bai, Antibotarra naiz. Antibotarra? Bai. Urtero etortzen dute? Bueno, ja bai. Tokatzean, Bai, hoxe. Aurten espezialmente, ez da? Hombre, noski baietz. Zeratik? Eta Euskaltel animatzea da. Euskaltel animatzea. Aurten lortuko aldeu etapan bat? Ni uste baietz. Txalapartara egarri zu eta kanpaiak bai, ez da? Bai. Oza, pixka? Apa, Imar! Pitu! Hau da zuetzako! Turmaleteko igoeran gaude eta ikusten duzue kotxez gainezka dagoela guzti hau. Batzuk igotzen ari dira, baina jendarmek esan diguteia puerto hau itxita geratuko dela. Gailurretan elurra, kotxea besterik ez. Furgonetak nun nahi kanpinak eta ikurrinak nagusi. Ia Euskaltel edo txirrindulari euskaldunen batek gaientzen duen bihar eta Turmalet lasterketa buru pasatzen duen. Hori bihar ikusiko dugu eta gukia esan bezala jendarmek aginduta alde egin behar dugu hemendik eta jendea bazkaltzen eta bapo utzi. Eta gu luzera joango gara. Zeta dakizue biharko etapa nagusi hori, antxe bukatuko dela eta nere euskaldunak baietz topatu. Guazen, luzera. Luz ardi den biharko etapa hementxe muino honetan bukatuko da eta hemen ere badakizue bideak josita jendez txirrindulariak hementxe biharko aproba egin nahian gora eta bera dabiltza eta bide bazterrak jendez gainezka. Euskaldunak hemen ere nagusi eta guk ere zegin dugu mundu guztiak egiten duena. Bapojan, siesta txiki batekin eta esan bar balima da larun bateko etapa honetan gaur euskaldunak ez dira hain protagonista izan, baina inondikan ere Beloki, Igor, Inigo Txaurreo ere hortxe mutur-muturrean izan ditugu eta seguru bihar hemen Pirineoetan azkeneko etapa honetan guztia erabakita geratuko dela eta gurek zer eskaintzen diguten. Baina Txaurreo egin duen etapa eta guzti horren berri emateko orain gure intentzioa da paberaino mugitzea Euskaltelen hotela antxe baitako eta gure txirrindulariekin Euskaltelekoekin egoteko aukerarik izaten dugun. Luzarri dendik, pabera orduan, oraintxe saltotxo bat eginaz.
Arratsaldeko 8ak txirrindularientzako normalean afaltzeko ordua izaten da, baina turra ez da bakarrik karreteran ikusten duguna, errepidean ikusten duguna, ez horixe, badakizue, mekanikariek, masailariek, zuzendariek beste lana, haunitz egiten dituzte, eta esate baterako gaur hemen Merkur hotelean gaude, Paben esan bezala, eta hemen ikusten ditugu, nola zenbait taldeko mekanikariak eta lanean ari diren, txirrinduak eta prestatzen, garbitzen eta barreta gainera, kasualitatea izango da akaso, baina akaso ez. Hementxe daukagu US Postalen talde guztia, eta munduko talde honena US Postal omen da, eta bere ondoan, munduko bigarren edo beraien mailako taldea Euskaltel eta US Postal lotuta bihar zein izango ote da nagusi, gaur Armstrong izan da, eta orain txirrindularien gana joko dugu. Hementxe topatu dugu gizon bat, nik ez dakit ezautuko ezuen, zu manager general, zu zeintzea zu? Hori, danetarik apurtxuet. Manager generala, fundazioako presidentea, eta bueno, izena bizenare, bota jozu. Bai, Miguel Madariaga. Ni ez unena. Bai. Eta gizona pozik harrapatu dugu larun bat ontan, ezta? Bai, benetan inozik eta posen. Eta pose egoteko usteot, motibo bateko tezela, bat eta baino gehiago. Zeintzut iezen, lehenengo eta behin, hautaldea jaio zanien, gure helburu izen zan, gaur ikus duna Pirineotan. Pirineok hankaz gora, irulau bider emozionatu inaz. Eta, bueno, biharko ze espero dugu? Bueno, bihar gauzek kanbiatu ingo diez, gaur Astrone liderrako isu dugu, eta kontrolatuko txuz bere ingiru indozenak, eta bihar asautik ataka behar da. Oain dela 20 urte, gogoan ezpaduzu ere, turra Gasteiza heldu zen. Ze orduan kas talde handi bat bazegoen, eta etapa hura gainera, Gasteizen, Josina Zabalek irabazi zuen, ez dela? Bai, ala, gertatu zen nik irabaztea tokatu zen, ez dakit utzita, o nire abildade egun urtan hona zalako, ez dakit zergatik, baina nahi tokatu izate irabaztea, bai. Eta, Jose, garai haietan, bizikleta gainean, eta orain, Euskalteli laguntzen, ez da? Zein da zuen zeregina, behin laizterketa bukatuta gero? Bueno, bai, zuk esan dezuela, garai baten bizikletan gainen, da bain berriz, gainen ibiltzen dienai, gauzak aldan ondoena prestatzen, edo urrungo uneako jartzen, etapa bukatzen danen, egiten deuna da, etorri eta lehen da bizi garbitu, eta gero, dena revisatu, behidatu, abertu gularra aldatzeko pixkat gastatuta daun, ez daun, edo pixkat revisatu, dena. Eta sardo pixkatekin launduta gaina, guk estimatu dugu. Eta, bueno, hemen alare zaletu jakin nahi dute bihar ingote dugu, esperantzei baldau, nola ikusten duzu biharko azkeneko etapa, Pirineotako azken etapa nagusi hau? Bueno, ikusi etapa gaurkoa bezala eta atzokoa bezala gorra die, eta esperantzani, euskal esperantzak, nahiz eta gaurre laizeka, esperantza bagenun gaurko ere, baina pixka bat, kalambre batzuk sortu zaio, eta eskapadan sartu eta gero atzea joan behar izan du, baina ni pentsatzen dut, biharko ere, laizeka, eta baita txaurre oso ondo dabil, baita David, eta denak, baina nik esperantza badaukat. Eta Euskalteleko zuzendaria ere, gurekin Julian Gorospe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dakit lehen ze bota dira nere mailota, zer du nere mailotak ba? Ez dakit holango medide egiteko, ustote... Arra jotzen oaine, neurri honetako gehitxe ote dituzten? Ez dut denentzako, inberdia, Tela asko gazto ditu, Bueno, nik uste dut, ia serio xego jarrita, aurten pozik, ez da, orain arte barekin? Bueno, egia esan da ikusgarria izin da gaurko etapa, hemen egondan jentea, hemen egondan